Goizeko 9:00 eta faktorian gaur gonbidatu dugu Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusia. Otegi jauna, egunon. Egunon. Ostiralean koordinatzaile nagusi zinen, orain idazkari nagusi, ez dakit soldata igo dizuten, ardura mugatu, areagotu, zein den diferentzia? Ez, nik uste dut ez dagoela diferentziarik. Bere garaian koalizio ginenean koordinatzaile hitza erabiltzen genuen eta orain idazkari orokorrarena. Bueno, ematen du munduan eta Europan askoz ere gehiago erabiltzen den izena dela, baina anekdotikoa da, besterik ez. Esan nahi dute, ni paper berdin eukiko dut eta uste dute anekdota bat besterik ez dela. Saiatu egin garelako nolabait ere Europan erabiltzen den hitza erabiltzen, baina ez dit soldata gehiagorik edukiko eta ardura berdina izango da. Nola nahi ere diozu, ez duzuela izan nahi beste alderdia bezalakoak. Bai. Baina gizartean badago irakurketa oso zabaldua, sentitze oso zabaldua, baita EH Bilduko direnen askoren artean ere, Bai. homologatutako alderdi bazarete, hauteskundetara aurkezten zarete, gehiengoen jokoan jokatzen duzue, aldenean gobernatu, ezin bada oposizioan, zertan bereizten zaituztete beste alderdiengandik, posizio ideologikoak alde batera utzita EAJarekin eta PSrekin esaterako zertan zarete desberdin? Bueno, nik uste dute guk alderdi baino mugimendu bat garela, bestea beste fronte zabal bat osatzen dugula, bestea beste arduraz egin dugun gauza bat, dela gutxieneko programa baten pean jende oso haunitza fronte horretan artikulatzea. Guk manifestazioak eta, bueno, klasikoki masa borroka o masa lana egiten dugu, gu pres gaude azkenengo kongresu honetan egin dugun bezala esateko gure siglak ez direla importanteak, aberria dela importantea, ez alderdia. Guk adibidez hauteskunde orokor espainolak eman zirenean esan genuen, bueno, hemen guk oso emaitza honak eduki ditu, baina importantea da herriak ze bozkatu du, eta herria bozkatu du Espainiar gobernuan fascistarik ez egotea, eta guretzat mandato demokratikoa hori da. Beraz, irakurketak ezberdin egiten ditugu, eta gero militante politikoak gera. Gurean ez daude korrupzio kasurik, eta bar. Orduan, esango nuke oso aldenduta gaudela eredu horretatik, ez? Eta uste dut, gure arrakasta politikoaren parte bat ere nik uste dut hori badela. Nik kongresuko ekitaldi horretan gainera gauza bat esan nuen, edo geroko elkarrizketetan ez dakit, baina guk alderdi politiko konbentzional bat bilakatzen garenean, edo hori egiten baldin badugu, guk ez dugu etorkizunik. Gu askapen nazionalerako mugimendu bagera. Nola nahi ere, eta kongresu hortan bertan, beste alderdiekin loturak areagotzea adostu duzue. Hauteskundetara esate baterako elkarrekin aurkezteko planteamentua ebazpen gisa onartu duzue, senaturako edo kongresurako edo Europako parlamenturako. Bai. Zergatik uste duzu posible izan daitekela hori orain arte izan ez bada, aurreko hauteskundetan ere zuek horrelako deialdiak egin izan dituzuelako? Bai, baina egin ditugunean beti ere esan zaigu eta erantzun zaigu esan ez, bueno, hori azkenean mugimendu taktiko bat besterik ez dela, eta ez duela zentzurik, ez duela sakontasun. Eta hain sakontasun guztiarekin era solemne batean egin dugu proposamen hori. Eta horrek frogatzen du ez gerala alderdi konbentzional bat. Zergaitik guk egiten dugun irakurketan, badaudelako herri ikuspegiak eta alderdi ikuspegiak. Eta guk uste dugu, gu izan da, Euskal Herria izan da, nazio bat zapaldua, 3 eremu administratiboetan banatua, 2 estadoen tartean, badiela aukera batzuk, hauteskunde batzuetan beste gauza bat egiteko, eta ez gure artean lehiatzeko. Eta hau ez dago bakarrik zuzendua alderdi abertzale konkretu bati, PNV-ri, gero abairi. Baita ere Euskal Herria nazio badela eta erabakitze eskubidea duen edonori zabaldutako proposamena da. Zein da aukera? Aukera da zatitzen gaituzten 2 estatu horiek askotan, batzutan, 4 urtetik behin, 5 urtetik behin Europar hauteskundetan, hauteskuntziak jartzen dituztela zatiketaren gainetik. Eta Espainiar hauteskundea daudenean, 4 herrialdetan, Hego Euskal Herrian jartzen direla hautesontziak. 2 aukera daude. Bata jutea alderdi bezala, eta guri oso ondo datorkigu, oso emaitza honak ateratzen ditugu, bestea esan, eta herri bezala juten bagera, Madrilen aurrean, eta Europaren aurrean juten bagera 7 lurraldetan, zela jun, hori da erabaki beharrena, guretzat, herri ahotsa eramango duen kandidatura herritar bat osatuz. Alderdi ezberdinen artean,
eta minimoen programa batekin. Zein izan daiteke hori? Euskal Herria nazio bada, Euskal Herriak beste estatus politiko bat behar du, Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea du, eta termino sozial eta ekonomikoetan, esan daiteke, hor arazo gehiago ongo liratezkela, baina baita ere, adostu daiteke gutxieneko programa bat, ez? Orduan, herri honetan zenbatean eztabaidatzen dugu, erabaki nahi dugu, demokratikoki egin nahi dugu, beraiek Espainiar hauteskundeak egiten dituzten bakoitzean, Europarrak aukera hori ematen digute. Beraz, guk aukera ukiko genuke Espainiarrako diren hauteskunde batzuk Euskal Herrirako bilakatzea nazio gisa, eta hori da gure proposamena, pazientzia guztiarekin landuko duguna. Hau, konparaketa bat egiteko, erreferentzia bat izateko, izan daiteke Kataluniako prozesean Junts pel Sí kandidatura osatu zenean horrelako zerbait, buruan daukazuena? Nik ez dut uste hori horrela denik, porque hori eman zen oso prozesu eta kontestu zehatz batean, eta nolabait ere prozesu independentista zehatz batean, ez? Guk egiten duguna da apostu hori aukera bat zabaltzeko, baina egia da, aukera zabal horrek, aukera asko eta ate asko ireki ditzazkela, ez? Depende ze programapean egiten duzun. Guk uste dugu momentu honetan programa gutxieneko programa bat izan beharko liratekela. Esate beterako kanpoan utzi beharko lirateke etxe bizitzaren auzia bezalakoa edota energiaren auzia bezalakoa ikusten dugulako horixe izan dela diputatuen kongresuan esate baterako EAJarekin aurrez aurreko argiena eragin dizuena. Bai, horretan garbi dagoena da alor sozioekonomikoan guk ez ditugula esparru askotan ez ditugula adostasunik. Guk nazio ikuspegitik egiten dugu hau. Hau da, hemen gure ustez hori da aukera bat nazio bezala hitz egiteko. Gero bakoitzak han defendatuko dituen eremu sozial eta ekonomikoak, eta guk batzuk defendatuko ditugu, eta PNV beste batzuk segurazki. Eta gero bai etorriko balitzo, Podemos eta Sumar. Baina alor nazionalean, nik uste dut aukera ez zugarria daukagula esateko hemen arriba da, nazio bagea, eta beraz nazio ikuspegitik hori egiten du. Eta ez dira kontrajarriak, gero bakoitzak han defendatuko ditu beste gazat. Esaten duguna da, esparruak egon behar dira lehiatzeko, esparruak egon behar dira kolaboratzeko. Eta guztion artean esparruak bilatu behar dira lan amankomun bat egiteko. Eta horretarako, zertarako egon hauteskunden zai? Urrengo hauteskundeak Europar Parlamenturako 2029an dira. Espainiako gorteetarakoak 2027 amaieran. Minimo batzuren inguruan ados jartzea esaten duzu. Zergatik ez lanean hasi minimo horien inguruan jada zerrenda bateratu horietan deituta leudeken alderdiekin. Itxura ematen dulako bai Madrilen eta bai Bruselan, bakoitza bere aldetik zabiltzatela, eta momentu batzuetan elkarrekin lehian ere bai. Guk ez dakago inon garazorik, eta guk gauza bat esango izu, guk Madrilen eskaintza hori permanentekin mantendu izan dugu besteekin. Hau da, gure ustez, investiduran adibidez, aukera bat galdu genuen denak minimoen programa batekin adosteko eta minimoen programa horrekin juteko investidurara. Hori izan du da gure planteamendua etengabekoa, guk uste dugulako baturik indar gehiago egiten dugula. Eta gero eukiko ditu gure ezberdintasunak, batzuk eta bestek, baina berriro diot. Hemen egon behar da esparru bat lehiatzeko, eta normala da, bakoitza gure proiektu politikoa daukaulako, eta bigarrenik egon behar da esparru bat, nun gehiketa zero ezin daiteke eman, herri txiki bagarelako eta herri bezala jokatu behar dugulako. Guk egiten dugun proposamen honekin aukera bat irekitzen diogu ohiko diren hauteskunde batzuen aurrean, eta jokatzen badugu herri bezala, ero herri gehiengoa zein den aski eta nabarmen adierazten balin badugu, eta frogatzen balin badugu demokratikoki eta indarrean zer garen, eta nor garen, eta zer nahi dugun, hori da aukera. Eta uste dut, ezen abertzale eta ezen demokrata ulertzen duena Euskal Herria nazio badela eta erabakitzeko eskubidea duela, profitatu beharko lukela gu planteatzen dugun aukera hau. Eta kontemplatu duzuen, agian bateratze horrek boto emale jakin bat ere usatu egin dezakela, herri klabeetan bozkatzen dudelako askok, baina boto emale askorentzat baita ere politika sozialak edo eta ekonomikoak oso dira garrantzitsuak. Egon daiteke EH Bilduren boto eremaren lehen bat EAJ dagoen zerrenda bati bizkarra emango liokena edo alderantziz ere gerta litekena? Pues ez dakit, seguraski egon daiteke eztabaida hori, baina guk uste dugu, momentu honetan eta historikoki halako esperientzia politikoetan
ez dut uste alakorik gerta daitekenik, ez? Zeren eta lehiatzeko termino sozial eta ekonomikoetan daude hauteskunde municipalak eta hauteskunde autonomiko eta foralak. Hor badaukagu aukera hori egiteko eta esateko guk nola nahi dugun gure burua gobernatu. Baina estaduen aurrean, nolabait ere uste dugu horrek aukera bat ematen dula, ez? Eta gero gainera esan nahiko nuke, gehituko nuke koiuntura historiko honetan beste faktore bat. Autoritarismoa, neofascismoa, ate joka dagoen honetan, lehiakortasun horretan, nolabait ere lehentasun batzuk finkatu behar dira, ez? Estadu frantsesean, Front Populaire bezalako artefakto politiko bat martxan jarri zuten. Pasaren mendean oso ohikoak zirenak, ez? Hor daude komunistak, sozialistak, demokrata republikarrak, oso zabala da hor dagoena, ez? Zergaitik? Lehentasun bat dagoelako eta da fasismoari aurre egin. Bueno, guk herri bezala ez ditugu lehentasunik. Guk uste dugu baietz. Gu herri bezala badaukagu lehentasunik. Eta lehentasuna da, bizirauteko proiektu nazional bat aldarrikatu egin behar dugula. Eta uste dugu esparro hori oso zabalduta dagoela nahi duen entzat. Eta gero ukiko ditugu bakoitzak gure proiektu propioak eta lehiatzeko, noski. Eta, ikusten da adibidez guk energetikoen inguruko zergetan, reforma fiskalaren eztabaidan eta badaukagula gure esparru propioa eta gure proiektu propioa. Baina herri honek ez aldu merezi batzutan dena batera jotzea eta dena batera lan egitea. Uste du baiz. Aukera hau planteatu izan diozu, Andoni Ortuzarri, berarekin izandako solasaldietan? Komentatu dugu noiz behinka bai, baina ez era sakonean, baina bai termino esan dezakegun informaletan, eta ez da bai da unik uste abertzale movimenduan beti egon dela, ez? Eta ez abertzaleak diren sektore batzutan ere bai, Zen eta, harriduraz ikusi dut adibidez, batean batek esan duela hau, nolabait ere frogatzen duela gu azkenean nazionalista garela eta Ni gogoratu nahi dut, 2015an Nafarroan senaduan, geroa bai gu eta Podemos alkarjun ginela. Eta orduan zein zen arazo. Geroa bain PNV dago. Esan nahi dudana da, gauza hauek nahiko arruntak direla, eta ez dira arruntak, baina arruntagoak egin beharko liratezkela nire ustez, zen eta hemen aukeratu behar dena da, zen nahi dugu jokatu hau alako hauteskunde batzuetan, herri bezala, alderdi bezala. Guk lehenengo berria eta gero alderria. Andoni Ortuzarrekin azken astebete honetan hitz egin duzu, jakin denetik ez duela jarraituko EAJko Euskadi Burubatzarraren presidente izaten? Hitzaldi oso labor bat eukin nuen berarekin telefonoz, jakin izan nuenean, ez zuela jarraitu behar, eta era pribatuan, eta oso laburra bai. Faltan botako duzu? Egia da, euskal politika gintzan, beste askotan, orain aipatzen dugun eztabaida honetan, lehiatu eta kolaboratu horretan, guk harreman oso handia auki dugula Andonirekin eta beste batzurekin, eta azken urteetan askotan bildu garela, naiz eta foko publikotik kanpo, eta egia da, beraiekin rekorrido bat eginda daukagula, Eta nolabait ere, konfiantza markoak ere, eraiki ditugula urteetan zehar, Eta, orain ematen du, beste talde bat sartuko dela, eta, bide berdina egin beharko dugu. Oso respeto handiarekin jarraitzen dugu EAJ PNV-en ematen ari den eztabaida hau, eta ikusiko dugu. Baina, egia da, Andonirekin eta beste batzuekin, ibilbide luze bat egina geneukala. Batzutan akordioekin, gutxienetan, eta gehienetan desakordioekin. Estatus berriaren inguruan ere bai, bide bat diskrezioz egin beharreko lana dira, baina ze puntutaraino sakondu duzu, ze puntutaraino egin duzu aurrera? Nik uste dut, bazirela momentu honetan, bilen arteko gerturatze batzuk niretzat herri honetzat importanteak zirenak, Bata zen, bai PNV eta bai gu uste genula momentua zela urrats bat egiteko estatus politikoan. Oda, pentsatzen genuen politikoki eta koiunturari erreparatuta hau zela momentua egiteko. Eta horretan lanean ari ginen, Eta suposatzen dut lan hori jarraituko duela, edo zen izan da, Eusko Alderdi Jeltzalean erabakitzen dena,
Baina bai, gauza batzuk aurreratuak bagenituen. Hau, bion arteko lana zen edo bazegoen beste agenterik? Alderdi sozialista esate baterako bazegoen? Ez, guk Euskal Herri Jeltzalearekin mantendu izan dugu hau, baina mundu guztiak daki baita ere alderdi sozialista ezinbestekoa dela akordio hori lortu nahi baldin bada. Baina gure ustez, abertzalen arteko gehiketa eman behar da ere bai kasu honetan, hau da guk jakina denez, alor sozialean alderdi sozialistatik gauza batzutan, zen eta guretzat alderdi sozialista sozial mailan ere ez da oso ambiziosoa, adostasun handiagoa daukagu, baina normala denez, abertzalen artean nazio ikuspegian, adostasun gehiago eduki beharko genituzke. Eta orduan, mundu guztiarekin egin behar dau, gehien bat herriarekin. Eta gainera uste dut nazional mailako eztabaida baten aurrean gaudela, zen eta Lapurdi Baxe Nafarroa eta Siberuan ere badaude eztabaida honetan, Nafarroa garaian ere bai. Hau da, hemen dagoen eztabaida da ditugun erronkei nola egiten diogun aurrera eraginkor batean eta zer motatako botere politikoa behar duen Euskal Herriak datozen urteetan, zer motatako aitortza nazionala behar duen, eta uste dut horretan ezin dugula denbora gehiegi galdu. Sozialisten kasuan, interlokuzioa PSE-erekin da edo PSOE-erekin da? Bueno, nik uste dut Euskal Herriari buruz hitz egiten ari baldin bagera, interlokuzioa momentuz planteatu beharko genukela bai PSE-ekin eta bai PSN-erekin, baina momentuz hori ez dago asko garatuta, baina PSOE-erekin ere egia da, badagola interlokuzio bat, gehien bat Madrilen ematen dela, dinamika parlamentarioan ematen dena, eta guk uste dugu hemen, PNV beti esaten du, akordioak dituela alderdi sozialista estadu mailakoarekin, eta zentzu horretan, guk uste dugu azken finean, gure inguruan eman daiteken eztabaida autogobernuaren inguruan afekzio bat baduela estaduan, eta da, hemen azkenean planteatzen ari dena da estadu espainolak onartu behar duela estadu plurinazional badela, eta horrek esan nahi du estadu alternatiba berri bat egon behar dela martxan estadu horretan, eta beraz horrek interpelatzen du mundu guztian. Ortuzar joan egingo da, martxoaren akaberan, Estebanekin bide honi eutsi ahal izango zaiola uste duzu? Badaukazu hartu emanik, badaukazu feelingik berekin? Ez dakat hartu emanik berarekin, uste dut, igual noizbait koinziditu dugu, baina uste dut oso gutxitan koinziditu dugula. Feelingen aparte, nik uste dut ardura politikoz jokatzen balin badugu, nik uste dut orain arte egindako bide horrekin jarraitu beharko genukela, eta bizentzutan azpimarratuko nuke. Orain da momentua, abertzalen artean akordio bat egon behar da, gehiketa bat egon behar da, gure estatus politikoaren inguruan, gerora ere gehiketa hori beste batzukin egin behar baldin bada ere, baina hemen herri proiektu bat adostu behar da, estaduarekin negoziatu baino lehenago. Eta nik espero dut, eta hori berriz ere esango dut, oso respetuosoa izan nahi dut ematen ari den eztabaida horrekin, espero dugu beste ekipo lantalde zuzendaritza horrekin jarraituko dugula. Guk beti esan dugu, eta askotan ez zaigu sinisten, guk ez dugu aurre ikusten Euskal Herri bat PNV-rik gabe, uste dugu PNV abertzale eta sendo bat behar dela, noski guk, lehen aipatu dut, esparruak egon behar dela kolaboratzeko, baina guk beraien gainetik egotea legitimoki borrokatuko dugun autu bada, guk ezkerrekoa garelako eta beste motatako alternatiba bat suposatzen dugulako, baina uste dut gure artean egon behar dela, gero abairekin ere bai, egon behar dela mankomunean diren esparruak herri honen mesedetan. Aipatu duzu, autogobernuan, sakontzearen inguruan bazegoela analizian partekatzen zenuten, hainbat puntu, besteak beste, hau zela momentua, eta bazegoela momentu hontan eztabaida horri heldu eta portu onera eramateko aukera. Ze epe dauzkatzu buruan? Bueno, gu oso garbi planteatu izan dugu. Horregatik, pixka konektatuko du lehen egindako galdera batekin konbentzionalismoaren inguruan guk. Hauteskunde espainiarrak eman zirenean, irakurketa oso ez partidista egin genuen, eta batzuk gainera kritikatu egin zuten. Guk esan genuen behitu, Hego Euskal Herrian jendea bozkatu du, PSN, geroa bai, Euskal Herria Bildu, PNV, baina jendeak ze bozkatu du, herriak ze bozkatu du. Bozkatu du fascistek ez egotea Espainiar Estaduan. Eta guretzat hori izan zen mandatu demokratikoa. Gauza bera esan genuen hiru probintzietako
hauteskundeetan. Bai, batzu PNV bozkatu dute, beste batzuk H Bildu, 27 egin dugu, beste batzuk Alderdi Sozialista, baina jendea ze bozkatu du. Jendea bozkatu du burujabetzaren alde eta ezkerraren alde. Hori da guk egiten dugun irakurketa, ez? Orduan, nik esango nuke, irakurketa horretatik abiatuta, guk ez dakagula inongo interesik Espainiar Estatuan momentu honetan dagoen gobernua erortzeko. Ez dakigu beste batzuk interes hori duten ez? Guk ez. Zergaitik, alde batetik eskuin muturra aldenduta uzten duelako, eta bigarrenik uste dugulako aukera ireki dezakela hainbat gauzeta hitz egiteko. Eta beraz, ez gaude bakarrik begiratzen puntu batetatik, baizik eta puntu bikoitz horretatik begiratzen dugu. Guk ez dakagu inongo interesik. Zein da arazoa? Arazoa da, ez dagoela investidura bloke bat, eta investidura bloke bat egongo balitz, garbi daukana, eskuin muturrari gelditu inbertzaiola, eta gainera, programa demokratiko herritar bat martxan jarri behar dela, plurinazionala izango dena, baukiko genuke adostua minimoen programa bat, ez dakagu zoritxarrez. Boterea eta gobernantza demokratizatu ebazpenean, kongresuan onartu duzuen beste ebazpen horretan diozue, koalizio baztertzaileak alboratu eta beste indarrekin ardura eremuak konpartitzea izango duzuela helburu. Kontua da, hori jada gobernatzen duzuen udal batzuetan egin duzuela, batez ere Ezker Konfederalarekin akordiotara iritsita. Zer da aldatzen dena beraz aurrera begira? Nik uste dut guk egin behar dugula eskonbentzionaltasun horren bide horretan, ezkerrak, eta kasu honetan gu ezkerreko mugimendu bat gera, egin behar du hausnarketa da boterea eta botere ariketak bestera batetara egitea. Zer esan nahi dut horrekin? Orain egin dugun irakurketa dibidez hauteskunde Espainiarraren inguruan, ero autonomikoen inguruan 3 probintzietan, esan ez, baina azkenean jendea ze bozkatu du. Abertzale eta ezkerra, antifascista, herrietan ere gertatzen da, normalean, programa ezberdinen artean jendeak hautatzen dula, baina toki batzuetan, ez da gehienetan ez dago gehiengo absolutorik, ez? Afera da, herri batean adibidez Euskal Herria Bilduk irabazten balin badu 8ekin eta EAJ 6 balin baditu, eta PSOE 2 eta Podemosek 1, nola errespetatzen dugun benetan jendeak bozkatu duena. Eta garbi dago, errespetatzen dela, nolabait ere, botere hori ahalik eta posible baldin bada banatzen. Hau da, zergaitik mundu guztiak herriak jarritako ordezkaritza bat osatzen duelako udal ero aldundi horretan, eta horrek mereziko luke jendea bozkatzen duena errespetatzea. Ze formulatan? Ez nuke esango orain ze formulatan den hori. Pixka bat egiten duguna reflexioa da, boterea demokratizatzeko eta herritartatzeko nolabaiteko ariketa bat egin behar dela. Ez dena erretza, baina uste dugu guk gobernu kolaboratiboren aldeko apustua egingo dugula etorkizunean. Ulertu behar da beraz, partekatutako agintaldiak izan daitezkela formula bat, koalizio zabalak gobernu horietarako? Egon daitezke gobernu zabalak, egon daitezke legislatura itunak, egon daitezke gobernu kolaboratiboak gobernuan ez dagoen jendearekin, Galesen horrela egiten da, adibidez, eta oso esperientzia polita iruditzen zaigu, egon daiteke gobernu komisio irekiak, afera da nola partekatzen duzun boterea ariketa egiten duzunean, ja ez bakarrik ordezkariekin, baizik eta herriarekin, ez? Hori da pixka bat egiten ari garen reflexioa. Zer esana ematen ari da bestalde, Peio Otxandiano EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaleak fiskalitatearen inguruan planteatutakoak, pasaden ostiralean Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia izan genuen hemen, eta ez zegoen ados proposamen horrekin, 3 ogasun izatea, elkarri kompetentzia egin diezaioketenak ez dela oso zentzuzkoa hori planteatu zuen Otxandianok. Gogoeta horren atzean, badago planteamendu zehatzen bat, ari zarete esate baterako ogasun bateratu baten ideia sustatzen, ogasun bakar batena agian? Gutxienez, hemen badago tradizio bat, tradizio foral bat. Aldarrikatzen den adibidez, kasu honetan halako eztabaida bat pizten denean, ez? Foralitatea pase forala ere badakar, eta oso gutxi erabiltzen den. Oso gutxi ez, sekulan ez da erabili. Eta beraz, foralitateari hitz egiten dugunean, uste du foralitatearen inguruan oso eztabaida integrala egin beharko genuken, ez zatikaz. Nik uste dut Peio Otxandiano plantatu duna zentzu arruntekoa dela. Oda, gu era nazio txiki bat, 7 lurraldez osatuta,
eta baditugu nolabait ere, bueno, 3 esparru administratibo, eta askotan kostatzen zaigu nazio gisa pentsatzea. Eta hau ez da gertatzen bakarri fiskalitatearekin. Gertatzen da aeroportuekin, gertatzen da infrastruktura kulturalekin, eta barrarekin. Eta zu bidaiatzen baduzu Europan beste herrialde batzuetatik gure tamaina dutenak eta bar, gauza hauek ez dira gertatzen. Hori tradizio historiko bati lotua dago. Bai, 6 aeroportu egotea herri honetan horrek foralitatean ikusia du, ez. Guggenheim, Artium, Baluarte, Kursal, orain bigarren Guggenheima. Horrek zentzua du, ez. Fiskalitatearen inguruan badu zentzua, adibidez, Gipuzkoarrek Bizkaitarre baino gehiago ordaintzea zerbitzu publiko batzuengatik. Horrek ze zentzu dauka. Hori da guk egin nahi dugun eztabaida, eta eztabaida horrek ez du txokatzen foralitatearekin gure ustez, zentzu arruntari apelatzen dio. Eta da, baina aldi berean esaten dugu, horrek esan nahi du desagertu ez, baina posible da herri honetan eztabaida hauek egitea lasaitasunez, serenitatez. Baina horrek esan nahi du planteatzen ari zaretela esate baterako zergen irunguruko arauak Eusko Legebiltzarrak ematea? Posible izan beharko litzateke agian, baina ez dugu formula zehatz bat planteatu momentu honetan, planteatuko dugu garaia tokatzen denean, baina egiten duguna da, posible da zentzu arruntetatik tiratuta egitea eztabaida serio bat herri honetan fiskalitatearen inguruan, eta esatea 2025ean bizi gara, posible da egitea zentzua duen eztabaida bat, esanez gu tamaina eta eskala batean mobitzen gera, nazio bagera, nazio ikuspegitik begiratu behar ditugu gauzak, eta zentzu horretan posible dugu gauza hauek egitea serenitatearekin, inor kaltetu gabe, baina jendearen hobe beharrez, nik ustut baietz, eta nik ustut jende gehienak ikusten dula, zentzua du Gipuzkoan guk autopista merkeago ordaintzea Bizkaitarrek bere tramoan ordaintzea baino, ze zentzu daka horrek? Zein da zentzua? Ardura bat hartzen denean, askotan jartzen dira helburuak, epe laburrekoak, ertainikoak eta luzekoak, eta norberak ere aginte hori hartzen duenean, ikusten du apur bat bere hortzimugan egon daiteken. Arnaldo Otegik, ekin dio idazkari nagusi gisa agintaldi honi jakinda azkena izango dela, edo epe luzeago baterako ikuspuntu batekin? Egia esaten badizut ez dute pentsatu hori. Osea, nik momentua, nik uste dut heldu naizela ja heldutasun politiko eta heldutasun biologiko batetara, eta ez diote mugari jartzen. Nik jakin badakidana da, askotan esan dizuet, eta hori ere frogatuko dut, espero dut. Ni ez nago hemen eternizatzeko kargo batean, gure plantxa eguneko 95 aprobatua izan du da. Uste dut jendeak pentsatzen duelako gauzak ongi egin ditugula. Tokatzen denean albo batetara jutea, nik hori egingo dut naturaltasun guztiarekin. Nere hortzimuga da oinarrizko militante bat izatea, hori izango da niretzat horerik handiena. Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusi, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei, mi esker. 9 jo berri dira.